Arte nanpo hirurogei garren urte horrena da, hirurogei urte behar ditzigu, eta pixkat esan dezakegu zuen ondon, 17 urte amaztiula, eta ez dala ibilbide motza, ez? Hirurogei urte egitatik, 17 batea bada zati bat, ez? Pixkat, goraipa nahiko nuke, ez? Azkenen zer batu baitu nahi beste urtetan, ez? Balore kontu da, ez? Talde lana, ez? Konpromisoa, aleginei, implikazioa, ez? Gure nortasuna eta gure nortasun bezala izendatzen ditugun balore hauen defentsa, ez? Baitare aipau eskualden, ez? Baseko kirolak goi maila horta hurbiltzeko salto hori ematen laguntzen duzuen talde bazatela, ez? Eta goi maila horta hurbiltzeko talde o proiektu garrantzitsu bat. Baita aipau, bai Goierrin, bai Gipuzkoan, errugbie igual, hain ez ezagunetan kirol hori hurbildu indezuela, ez? Biztanle gora hurbildu dezuela, eta Goierri eta Gipuzko errugbi bitartez hainbat tokitan eta hainbat herrialdetan kokatu, ez? Gauza gutxi gehiago aipatzeko, bakarrik 2024-2025 denboraldi honen aurren, gure talde osoan izenen, sorte hon, da animo asko, itxuzuen helburu horik betetzeko baizaten. Eta besterik ez, ez dakit. Hitzen batzuk jokalaririk, Tempora berri honen aurren oso gogotsu ikusten da. Aurre denborale aurraka dijo eta gero eta sentsazio hobekaia sentitzen da. Eta oain bakarri gehitzen zaiguna, bai afiziontzako eta bai hanpon izenen lehun hobenain. Azkenen gure talde barrun ere liga honetan talde txiki barea eta gure balore ditugu. Ez gara ingo Real Madrid, baina bai gure barrun ere ditugula konbainerismoa, bat abestei laguntze hori, eta konpromesu horrekin eta borrokatze horrekin ateatzen ditugu aurra gauzak. Horren ikuste hankokin bat bazela alde horretan, eta gure aldetik aurten ere paperon bat iteko garela. Emanan hori berriro bere babesa eskaintzagatik, eta ikuste dut hemen daukun jende honekin maila emango deula, nik ziur nago, eta alduten ondo egingo dutela, eta, 17 urte die elkarrekin goatzela, nik azkeneko bik zuzenen esperimentatzen nahi naiz, eta, polike da, eta aurrea saitzeko gogokin. Gainea, esan behar dago, danon laguntza behar dugula. Bai instituzioak, bai enpresak, bai zalegok, danon babesa behar du eta danon laguntza. Zertik lehenengo mailan egotea ez da erresa, eta behar handik daude, eta aprobetsatzen dut hemendik eskerrak emateko hanpori, ematen dugun laguntzagatik, eta zabaltzeko baiara guztiri laguntza behar dugula, aurrea jarraitzeko proiektuekin. Eta gogoraino iristen badio nahi da, orduan da hobe, baina orain maila mantentzea hori garrantzitsuna da. Aldeko ligak izan die, eta federazioak nahi duna da 10 liga batera iristea. Orduan, aurten zuzenen gesten dira 2 talde, igotzen da bat, datorren urten berriro gesten dira 2 talde, igotzen da beste bat, eta ia gelditzen da 10 liga bat. Orduan, horrek guri presio handi sortzen digu, eta ahalegin guztik egin behar ditugu, hor goran mantentzeko, zergatik beko alden gelditzen bali magia arrisku handi daukagu. Ez da, guain arte izan den bezala, larri balin bazabeltz guain joratu dezakezu, aurten eta datorren urten oraindik liga gogorragoa da, eta behar handi dauzko. Hor goran.